Ahora ya llego a Margüelles, zurekin amets egin nuen, niretzat betiko izango zinela. Hasi naiz, ni galdu lanean sinisten, ez dute txiko lortu arte. Bere kaipen oien zora nena. Nire erantzun nazkarrenak ere ez du. Ez inau ez talial izango. Hainbestetan izan diot beldurrari beldur. Gainditu eta aurrera egiteko presnako. Sentimenduak askatu libre. Zain izango nauzu hemen gaur ere. Bizitza bizi beste zer itxaron gabe. Oraina geroa. Margüelles, zurekin amets egin nuen, niretzat betiko izango zinela. Hasi naiz, nigan dudanean sinisten, ez dute txiko lortu arte, bere kaoien zora mena. Margüelles, zurekin amets egin nuen, niretzat betiko izango zinela. Hasi naiz, nigan dudanean sinisten, ez dute txiko lortu arte, bere kaipen oien zora mena. Barruki kantatu nahi nizuke, inorkin ez egin ez izun bezala. Nire doño eta hitza, esker mila bizitza, baina gatzen zaitu tau idatzi ala. Hemen nago zure peltasun nahiean, hotza dago gure txean. Besarkatu nahi zintuzket gaur gauean, utxik dago heko zure aldean. Bihotz barrutik kantatu nahi nizuke, inorkin joiz egin ez dizun bezala. Nire doño eta hitza, esker mila bizitza, baina galtzen zaitu ta huidatziela. Ta basoa, ta basoa. Hainbeste urte elkarrekin egon da gero, oraindik ez dut sinisten. Haingo joango zinenik ez nuen espero, taz dakit noz hartu nora eginien. Gauzak ulertu nahi dik, ez da inon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoan. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta bapatean nago zubarik.
estaba soa, estaba soa, estaba soa, estaba soa. Goizilun barratxetan, zure arropen usainean, galtzen naiz ametxetan, indarazte tindatzen, bizitzeko gogoa, arren ez da zuinezaz, kupeti esan dakoa, maite izango zintudala, maite betiko. Ez da inon erantzunik, kokatu ezinik nago unibertsoa. Zenbat gauza esateko, maitasun emoteko, eta bapatean nago zubari. Zerik asko. Zeigarrenarekin, zeigarrena, abertzen dan. Gorozabel Darrak, Mikel Norton, ezaguna, EH Zukarra, Lorelei, Norton Club, Aitor, gero Aintzira, bada musikaria ere, gero beste Arreba Maia musika irakaslea. Bai, musikologa, musikologa. Bai, da, pianoko karrera margarren egin da duka, eta... Zer da, Tolosa Aldarren ADN berezia, edo? Bai, bueno, da, igual akademikoena, edo, igual, ez dakit, igual noton da pasada bat, igual nik ustote noton edakala, ba, intzira da pasada da. Igual beste iruro gara, autodidakta punto gehiago dakagu, igual, amaiar, igual pizka falta zaiona gehiago, baina izugarrizko musikalia da, ni bueno, Gijonera ikasterak unzan da, etorri zanean ez da egite sortzigarreneko piezekin edo etxeko piano sarrian jotzen, ba, flipa honela, baina pilo bat. Eta da, hori, musikologa, pianoko karrera guztia dauka, irakatria da, eta, bueno, eta da, etxeko lasaien ez da egite zango, baina, ez dakit, zentuzkuena, dira zentuzkuena. Nagusia izatiaz gain da, igual, besti hori eserken dugu besti hori, baina pizkat argiena. Buen, hor dugu beraz, Orfeo Eibartarra. Zazpigarrena, Mikel Laoa, nik zan behin topatu duzu, eta hor, hasieratik gainera. Bai, hori izan zen, txiroki dizka kaleratu zanean, pizkat maketa eta segiduan ezagutaraztera eman zigun zera, diskua, edo, bueno, edo, ez dakit, trampolina edo ez dakit nola esan, horren berari bizizala egin zitzaion omenaldian. Eta, kasualidades, lehenengo kantua, diska gure kantuak zabaltzen zeban, ekan mutil, dan ikustote horrek bere bultzada berezia eman zigula guri. Zerenetan disko oso
kolore txua zan, egu gorria siberri bai, eta ez da gitu, ez ditu goratzen baina kioguak, ez da gitu, talde bere zipila bat zen, putxoka, ez da gitu, ez jata zetatzen gizau. Eta, bueno, ba, izan zen hori, horren, ez da kanta hori diska salat, nik uste diska salata esalatara genuela kanta, nik uste dut goratzen. Nik uste diska omenaldian parte hartzeko eskeni izi dutelako kanta egin genuela. Uste dut ez, uste dut goratzen, baina uste dut horrela izan zela. Uste dut nahiko diskoan zegoela jaiotze... Bai, jaiotze basatian gero ja emasi guten zehori berez diska elkarrek atarazun, ez elkarri izketxiak, baina gero elkarrek emasun baimena gure lehenengo diskan zelian sartzeko, ze orduan LP-a denbora, bueno, mugagabea egin zen ezaken diska, baina zenbat eta minutu gehiago kalidade asko galtzen omen zuen, da zuten gomentzatzen ba, ez da gitz, alde bakoitza 20 minutura heltzia, eta, bueno, diskan eta kasetian ustot, azkeneko kanta jotak edala, baina CD-an orduan sortu zela aika mutilirre badago. Zortxigarrena, Iker Rokandio, ez dakit benetako pertsona ja den, leku askotan hartzen da horko zutagarren letrekin, baina ez dugu ez da argazkirik topau, benetako pertsona da. Bai, eta kriston pertsona da gainera, bera izatez abokatu da, eta abogadutza egin zuen, gero lanian hasi izan, eta duela urte gutxi moztu zituen tximak, ja pixka forma mantentziaren, baina bueno, labeko abokatu izan da, ez da gitzen pasaiako udaletxean begon da, ez da gitzen abokatu lanetan, edo, ez da gitxe, telebiztan agertuen reportaiten baten agertu izan da. Eta zutagaren lehenengo argazkian orduko ze aldizkari izan, eginen egarri bat usto zala, bera agertzen da baita. Eta, bueno, eta umetako laguna, eta ez da gitxe, bat ezen, bueno, Xabin da Borxean da, ze honek ibilizian gela berdinan entzer izen, Xabi, Borxea, Asier, eta Iker, eta nien naiz horrengo urtekoa, irutamarekoa gau behatzi, irutamarekoa zen laguna, honbetako laguna. Beratzi garrina, gitarrak, zenbat duzu, Gibson dira guztia? Bai, hombre, baten batetza gitarra asko izango dira, besteren baten txal gutxi, ez da egiten ez izan bez, hasiera, eta ez agintasuna, ez da egiten, depara gien ikasten zoiaz, pentsatzen zu gitarra ez da lehen garrantzitsua, amplifikadora dela garrantzitsua, zure soinua topatzen zoiaz, ez da gineko gido nire gitarra, lehen gitarra, guraso gero zizidatena, bueno, diru aurreratu zidatena, kou errepikatu nun eta guak izan bronka etxean gitarra lehiotu eta da zidatela, eta urren urtean eskatu nien, jo, kotzen azte ginela eta lezer diru aurreratzeko, eta Donostiko denda batera eta lagundu ninduan, itxasanak, zintxua, eta aurreratu zidaten dirua, gero ez dakit bukatu nun horreitzen ero nun bukatu, baina... Hasi nintzen ordaintzen da uste eta azkenean ja utzi nula. Eta lehenengo gitarra bat izan zen handauka dena, gitarra xume bat. Gero Carbin ja jotzen hasi nian kreditu bat eskatu genuen bankuan, Ibarko taberna batek abalauta, Ibera taberna, Ibera mitikuak. Eta ordungo milioi terdi peseta, ba, ostara, zer dut esan, eta behatzean ero. Eta hori egin dituen bat ja instrumentu guztia, bateria, eta gitarrak, eta ampliak, eta orduan karri bat erosi neban, orduango ja, ez da, berru mila pelara balizitxuan, ja, gitarrako gitarra bat. Eta gero ja, aurrengo gitarra, Iban edo batekin dakat, eta gero ja, Gibsonak, beste lehenengo Les Paul estudio bat, eta gero nera nahia notanen Mikelek kuston bat zaukan, eta kontzertu baten utzi zean, da, kriston aldean abaitu nuen, da, konturatu nintzen amplia bakarrik izela garrantzitsua baizik eta gitarra baita eta ja, ba, Gibsonera pasatu nintzen, da, bueno, eta bezen nahi zelan gitarren koleksionista bat, eta, bueno, ditut bi, baina gehien bat, hori, kustumak, irugarren bat erosin egon, baina ja, sobran, ja, ez dakizu zein hartu,
Ez dakit, eta dauzkate hori, bi custom, estudio bat, despolak hori, eta gero karbina eta ibaneza. Eta gero akustika eta gutxiko ja ez dakat, ez... Zinbestekua ba, lanerako. Hauzen da. Eta amargarren hitza edo kontzeptua, jotake ekoizpenak, hogeita bat urte pasa ondoren, autoekoizpena da, onina? Autoekoizpena da, bai. Bai, horre apostua ben genuen, gainera apostu krisia eta etorri horretik, eta bueno, ja top manta, eta bueno, ja interneta eta ja musika kristen hasi horretik. Hombre, beti uke genuen gure buruan, gure diska guriak izatia, eta ez, disketxekin arazo txarra genekarako, baizik eta azkenean disketxe batekin lan egiten baldin bauzu, gauzak adosten biadia, eurak moten da, euradia dirua jartzen da bena, eta duan ez dakit, badauzkazu hor, ez daukazu dirua jarri beharra, baina badaukazu galga bat, edo freno bat hor, ba, zu nahi dozuna egiteko, ez? Ba, bide bat grabatzen edo zu, eta baimen askatu diozu, ez da izan egin behar duzun, eta baimen askatu diozu, eta gure helburu izan da denbora da, ba, gure produktu guztizak guriak izatea, batez ere, ba, beraien gan kontrola aukitzeko, eta beraien genuen egiteko, eta, ba, horregatik sortu genuen jotakiko izpenak. Bona esaten da, ba, gure produktua merkatua aurrekoak eskuratzeko eta berriak kaleratu alizateko, ba, gauza merkantilista bada, oza, da, hori, ba, zer bat merkaturatzeko, baina ez da beste produktorik ataratzeko, beste talde, ez da, disketxe bat, ba, guretzat. Ba, jotako, urrengo kantua, jotake, urrengo kantua, kantatu arte. Bona, bueno, azkeneko diskokua, Bobik denborari, Bosan hitzak. Leherketa handiaren seme alabak gara, zuni eta izarra. Elkarrekin sortu garen jaio nintzen erako, milioika urte une bat, doinu gabeko musika, dantza pista zure oinetara, lehen pausoak negarrez, ta joatea berriz ere malkoa. Gravitazio indarrek forma ematen dizute, plastilina bezala. Gaztetan iesi nahian orain ezin zuatzen man, jada ez naiz jainkoa. Doinu gabeko musika, dantza pista zure oinetara, lehen pausoak negarrez, ta joatean berriz ere malkoa. Lehen pausoak negarrez, ta joatean berriz ere malkoa. Joatea. Malkoa. Joatea. Thank you.
Zurekin urutzen zoa Azen naizelari Zunkanako amodioa Ez dut horren dikan Zer gertatu Zaino duletu Gauza honuzia Noiz bai behar dut epukatu Zain, zine zain Egongo naiz bihotzeko Gerko kionetan Zain, zine zain Maitasun hau agortuko Ez da ditu dian Iluntasunean, ote naiz ni galduko Zu aurkitu etzean, nor lastan dut amaitatuko Hemen zinelarik, zein errexazan zuekitzean Urrundoa zita metxak Zain, zure zain Egongo naiz bihotzeko gertoki honetan Zain, zure zain Maitasun hau agortuko ezan iturriak Espagit dena motela bai, dena batera joan zen Xabi ipitzera, izanetan ez da dena virtual bada, ez da hori bakarrik barkasia. Horita da, gero herri urrun batean nolako zutalarri kamiseta ikustia, pertsona gazte-gazte batean. Bai, bai, ilusinu atxen da, piztan atxen da, bai. Eta esan gazte eta nagusi. Hombre, gaztiak emotetzuna da, postasun berezi bat,
Gazte izan da, zure musika gustatziaz gain, badakizulako, bastakit, etorkizun bat bermatzen dutzula, ez? Gazteak eramatia. Gaztea zure jarretzik izatea bermatzen zaitzu. Bermatzen dutzu etorkizun bat. Disko asko aldera duzu horrein arte, ez dakit erreza den bakoitzan hitz batekin definitzea. Adibidez, lengua. Jaiotze basatia, oh. Izu garria. Bai, ez dakit hitz baten. Subidon, subidon. Bai, bai, ziurtasuna. Hortzak ez dut dudik, bigarren. Ez dakit, metalian sakontzen, ez dakit. Buztroileak? Metalian gitxan sakontzen, ez dakit. Oso zaila, ez dakit, bat batia, borsa, borsa. Urrengua? Borsa. Borsa. Bagizu, ez da? Urrengua? Iban. Aldaketa? Bai. Hau, maketena oso bitxia izan zen, horko altzinako itxura horrekin, bine duzekin, eta hor galdutako kantuak, polita izan zen ere diskoa gozta? Bai, hau izan zen, larota zazpi eta larota beratzi artean argitaratu genitxuan, bi maketa, bat azan Ibarko talde baten lokalen grabatuta, eta gero ja Eibarko, Lizkerreko, Javi Zabalan bitartez, amendik eskerra berari, bera izan pixkate gure, bueno, deskubri edo gitzu gintxuan eta matxitxa, ba guen ja, hemen ez da, ja, kontratazio gule gori, baina bere garaian matxitxa musikara gintza zen, ba, itoiz bezalako taldiak eta lako eta urez durdoz, da, ertzainak eta lako talde gara matez itxuan kontratazio bulegoa, eta Javi Zabala horrek, gure lagun horrek, berari aurkeztu zion gure maketa hori eta matxitxa bera Angel Azkarraga hori ba interesa erakutsi zeban, da bueno, eta ja beran bitxartez ja grabatu genuen ja maketa bat, baina ja es, grabazio estudio profesional baten, gero lehenengo disko grabatu genuen estudio bat dinean Donostiko izeta estudioetan. Eta gu da bilduma, biekin egin dako bilduma. Homo sapiens, oso azala derra. Bai, hau ez dakit, ez dakit, punki hau esan honuan, ez dakit. Bai, ez dakit. Zuzenekua? Zuzenekua, ez dakit, jendetzak. Ez horrean, eta bideora edo, deu dide. Itxasoz besteriko mugitan? Itxasoz besteriko, ba, ez dakit, etapa berri bat galderrekin. Jinko? Bai, hau izan zen, nire bakuntza, lehenbiziko bakuntza eta gero lehenengo diskoa grabatu nebana. Eta egit, hamen bideoa nire grabatu zen, uioa ez dago. Uioa, egoratzen eta hamen bideoa nire grabatu zen. Ametsak lantzen? Ametsak pilatzen, kostatako lan bat. Hau kostatako lan bat. Hau ja freskotasuna, indarra. Metalera itzulera. Eta azkena, maitasuna da, pasioa? Maitasuna da, pasioa, ez dakit hau, ez dakit behar genuen zerbait. Ondo, ba, azterketa egitu egin duzu, menaz, mila gauza, mila gauza desberdin, esan egia zen, ez dakit. Bueno, jokoten kanta, zarotzen datan nioan, nera ama eta bisok aita 2001an izan da eurren gurtian amari ondo esaman ziren da 2002an etorri ginean nire bakuntza eta gero eta hor gebizen bisok epizkate buru makur da etorri ginean euda bat pasatzera zarotzera eta gero amak esan ziren zera, etorra etxen ze urte guztirako etxia hartzen behu zera eta venga, eta gazten egun hartu genuen etxe bat, alokatuta eta zer ez, da ama horiokan jubila horretik ni azte guztia bizitzen zarotzen, da azte burutan etortzen zen, da horietariko guztia albaten, ba ez dakit, derak ze sentiduko zeban, ez, eta aitxa faltatzean, ba, pixka dono, ikuspuntu horretatik egin dago kanta bada, bere itzen faltan. Ondo.
zure erutasunik bizi. Hemen ez zaudela dakit balaren, zuk asko dira zuilakatzi. Naizen aizaten bai bezere, gaur ere ez da erraz lokartuko bere hitzen falta. Galako gauero gaur ere ez da erraz lokartuko bere hitzen falta. Galako gauero denboraren kupida hietan, azkar batean zara desagertu. Elkarrekin bizitako ametsa berriz aurkituko ditugu. Gaur ere ez da erraz lokartuko bere hitzen falta. Dalako gauro gaur ere ez da erraz lokartuko bere hitzen falta. Zaiakera txiki bat etxera noia bene Davini o Bowie denborari ikin dutena, normalien ez da dikotzutena. Baina, zen usutetzen. Esan alditu da berba ederrene, ezin dut azaldu nire zazarena. Derretari xarro juta isintasu, beti bide lagun baditu ere. Zura argia ikus daiteke non nahi, begira de su
zuzaik ustez labatzen ta mundua. Diorena berdin zain, zezu zara. Alaitasun dena kolore txu Alaik usi duzu zurbeti bizitza Ezin hori utzi zaren aldatzen Arribitzi horrek jarraitu amesten Zura argia Ikus daiteke non nahi Zuzaituz daiz lagatzen ta munduak Dio jena berdin zait zezu zara semeak dira, zeiaia hor hasieran egon zineten gogoratu Estigia, Zarauzkoak, Anestesia Zarauzkoak, Latzen, Ost, Dormio, Urtz, Pasaia, Eraso, Zarauzkoak, Idibiotz, Bizkaitarrak, Elbere, Ekon, Asgard, bak, izu ezer egin duzu, eh? Bai, mende gutxua hartzen dut, bai, eta, txau. Asko dago, berritxarra. Berritxarra, zigeran. Zein metalaren... Gurasoaren... Bai, euskeraz egina, ze... Bai. Ezin esko da, iruditzen zan. Bai. Bueno, hor esaten da... Honek egin zutela... Zandain eskatatorriko Zumaiandoko herria hau. Jogetaldia, zaldia... Leizek, aestu hemen zeban, euskeraz, baina... Zestukuak. Horrek abestu hemen zeben, euskeraz, baina, bueno, nik ezaten zuen ezer ezen euskeraz ez duta. Eta bai, ez dakit... Hombre, ez gara, ez heavy metalan nahitak, ez euskeraren nahitak, ez... kanta protesten modalidade dutako aitako ez gara. Bai genuna da, hiru gauzaiek ustartu, eta bueno, horretan bai izan ginala, ba, lehenkoak bain zindariak, gero dana darakua, eta gero horre bai zebala nik ustot lagundu pixkat lehen aipatzen ebana euskal gazteriak, pixkat musika,
punkia, ez dakite, protesta ta, eta pixkate jebiaren aurka zeukan zentzurik gabeko gorroto edo zer hori, ba, ez dakit, hor bai egin genuen ba, apurketa handi bat, ez? Ba, jendeatzat izan zen, ba, pixkat xoka, ez? Jendeak zeban oso ondulatzen. Eta, bueno, eta ni gustotu guzti horrek eta gero, ba, bueno, ba, obetero, ni gustot pixkat obetero txartu baina egiten genuela, bueno, gero, ba, horre lagundu zuen, la, gero bombo bikoitza, jendeantzat, gauza asko zian, berriak, ez? Bombo metala, bombo bikutza euskeraz, aldarrikapena, ez dakit, jentiantzat izan zen pixka apurketa. Eta nik uste hor baien genula lagundu, ba, gero etorkizunera bakarrik ezen metalian, ez? Etorkizunera hasi zian ja beste mota desberdinetako musikak sortzen, eta hor bai, inflexio puntu bat bai egon zen. Ze hori baizan frankismo hostia horre zeuden kantautorietaz gain, ba gero ba Itoiz eta horrek asko apurtu zeban, kantautoriek Itoiz, eta gero ja ba punka sartu zen, ba ertzez, ba La Polla Rekosekin, ba Rip, Eskorbuto, eta euskera zertzainak, ez? Eta hor mugimendu bat zeban, eta gero guk genuen da, honek esaten dame zeban, Egozeko zan da, makia jotzen dituan ari, hori izan Mahoman laguna, Ripeko abertlar izan laguna, eta Mahoman begiratzen ez zara, eta zera, ja bienen estos a jodernos, ikusten dituan, ikusten dituan, ez estos nos van a joder, ez dut, ezera, ondo ikusten dituan lako, edo. Gero, ikerketa bat egin dut, nire ikerketan lan oso batekin, eta dirudienez, jebi oso gipuzkoarra da. Ibarren, Zarautzen, Elgoibar, Oñati, Pasaian, Usurbil, Donostian, Oiartzun, Arrasate, Godrikun, eta bar, Zestoan, izugarrizko talde jebiak egon dira, badaude, zergatik Gipuzkoa inbeste, zer dago bere zirik hemen. Ba, eta Nafarroan ere, ez, eta Bizkaian ere, ez, Bizkaian, ez dakit, bueno, epateo zuiti bihotz, OST, ez dakit, Araban S.A. Bueno, hori da zabezten da, baina S.A. guztu gulpazua da. Eta Gasteizen badoz talde oso kaineruak. Hombre, bai da, kurios, igual Gipuzkoa igual izan zen kakotxen artean konkistatzea gehien kostau jakun lekua igual, eh? Baina gero bai bihurtu da denborakin ados da zurekin igual bai bihurtu dala beri Gipuzkoarra, jeria beri Gipuzkoarra, bai. Bueno, aldatu egingo dugu. Orain, heavy metalaren simboloak ikusiko ditugu, atoa pastilla. Esan bakarrik, gustokoa duzun, ala ez, ala txorrakeria bat da, praktikatzen duzun, ala ez. Adibidez, lehenengo eta behin, Meza. Longer, hile luzeak. Boa, nik izan dutela guki, ez dela, boa. I love you. Esteba. Maio, quedo eskua. Baita, animoa, korean, ame... Ala ez, bai. Zuk ere egiten duzu hor. Bai. Bon, nik egiten duen azketa, ni surfata, ala gaita. Beste, arropak, Olin Black, eta gainera askotan la rusa. Bai. Egauta, eta. Bai. I love it. Motorrak. Motorrak eta Halfor, bai. Baduzu motorrik, eh? Bai, baina burbana, ni eskutarra ez, motorra... Bai, jode, Halfor gainera. Erlijioaren kontrako simboloa, kolako, krucifikoa... Bai, guztak itxez nahi zozu zaria simboloak ez olako zerena, baina bai, ongi dut zapatu. Oso, no. Headbanging, esaten da, jebiek ez dakitela dantzatzen orduan bakarrik, burua egitzearekin nahiko. Bai, jebia pixka ridikulizatu egiten da, azkenean egoten da, jarretzen izaten, ez dakit, musika mota, zan esaten da, diskriminatua, ez dakit nola esaten da, marginala pixkat, barre egiten da jebietaz, beraien zeretaz, baina nik uste dute, dala publikorik fidelena, benetan musika hori sentitzen da dela, eta ez dakit, metalaren harima barruan dara matela, eta ez dakit nik uste dela,
publiko hori zintzuena, eta oso injustu egitzeka, eta ze gero festival handiak egiten dituztenak beti hartzen dituzte talde metal mitikoak eta ba egitelako publikoa fidel joango dela hor hartaldia balitz bezala eta pixkat barra egiten da, pixkat izorratu egiten. Baina da entzak, eta amaitzeko, erokar, gustatzen zaizu. Bai. Bakizu egin, ez da. Bai, ez da egiten da. Beste kantu bat, eta gero inkesta txiki bat. Vale. Horrelako izan. Vale. Maitasun gauzetaz hitz egin nahi dutetan, nola behar dudan esaten badidazu. Amodio zase ezin dudan unetan, idatzar nazazu zure ondoan. Idatzar nazazu zure ondoan. Pantera, Amar, Motor, Amar, Halloween, Amar, Slayer, Amar, Dio, Amar.
Hain dela bi egun Maika Makovski, arregantzokian egon zen, Maiokakoa da bera eta Bartzelonan bizi da, oso kantari fina, operoa eta oso berezia. Eta esan zuen euskeraz zeozer bazekiela. Eta batez ere gustokoa zeukala el número 10 y el número 11. Amar, amaika. Amaika Makovski. Eta honekin gauza bera gertatzen da. Guztietan amar, maitatzen duela. Ba beste katua. Bakardadea sentitzeko beldurrak behartzen hau ontan barneko ateratzera. Nerekin zaude naizta soilik bihotzean, laizter elkartuko gara izarra laiago batean. Eta galdera onena egingo dionari
emango diogu ale hori, bero zukagarrek... Hori zu kasetari moduan erabakiako zuzien da kanderaren, ez? Ba, ez, nik ez daki. Orduan, zeo galdetu nahi baduzu orain, zera unea eta bitartean... Ez dagoetu papeltxo bat, kutsa batera zen. Ni galdera dakar. Bai, ez da, egitea zen. Heavy metalak bakarrik itzen dugu, baina azkenengo diskoa, heavy metaletik desente gordun dago, eta esan dezagun azken etapan, ba, akustikoa goa bintzat, orduan, heavy metalaz gain beste musikarik entzungo, zuze musika entzuten du, Aitorre? Ostras, ba, ez da erreza, ba, inabil, Queenekin nabil topera. Queenekin nabil, ba, eta Queen izan da guztietara gaztetxoa zaren nian, da horreritziz beteta zauzen nian, da ignorante bat zaren nian, ba, ez dakit, bakarri ba, igual diskoteketan dantzute zan Queen, eta ez dakit, itxurak eta bakiz bezala, eta itxurak igual eskatzen gustatzen, ez? Euskaldun hori ze horreritziz beteta, eta ba, nire nahi salgozuena. Eta BG's eta lakuak eta nik joari itxura eta begietatik sartzen ez dian taldiak zian gara jartan, ez? Eta nik hori entzutu BG's eta flipa batzen dut, entzutu dut Kiss flipa batzen dut, entzutu dut Queen eta Queen izan da nik oso beran dut eskubi dut den talde bat ze den bakaren, ba, karo, kanto esan bat diskoteketan eta jartzen zian, baina, karo, gehiagia diskaketan entzutu fanez, da, hain momentuan hau Queenekin flipatzen, baina ez dakit, baina taki, heavy metaletik ba, entzuten dut, baina ez dakit, baina azken dut izan entzute dut Miguel Bosé eta Benny Ibarra kantu bat gustatzen gatala pilo bat, eta azken entzuleket Ferrosanatik berdin jata, ez dakit, musika komertziala kantu gustatzen baldin bajataz, eta danetik, zintetzut esan talde bat. Da, parian tokatze gataan dena, gustatzen baldin majata, ba, repikatzen dut. Beste galde garik edo? Beste la, Aierrek lotu da. Ja, surfa iesbide handia da niretzat bizitzeko gogoa eta ilusioa ematen dizkit, Aitor Gorosabel Zarauzko hondartzako pasalekuan. Hau ere, opari moduan, eskainiko dizue. Surferoa zara, edo? Surfero sekretua, edo? Ez, sekretua ez. Sekretua ez, ni arro-arrozatu surferoan ezela. Hori behar bai da... Hori ez da oso jebia. Jebia... Hori bai da jebia. Eta hemen badau surferoren bat eta... Neri, jo, ez eran dian gauzak ez. Benetan hasi arte kiro hori zer da eta ba, berdina, ba, aurre ditziz bete. Eta Eibarren epetintzute Eibarren da leku guztietan da, zarotzen bertan bai, ni badakitxe jendia gaztetxua zanean surfetxera batezala erdi eskutuan. Erdi eskutuan, ba, edo pijuena, ba, Eibarren beti izaten zala, pijuena zala. Eta hori usto dala, ez dakitxe ondo nabilen, eta igual Pablo, zuzen duko, no, baina itxula danez, ba, Donostin azizanean surfata, ba, izan, igual, dirudunen semiek, semiek, mutilak suplatze bat ez behar, ba, egiten zuten kirol bat eta omen zian beba pizka rebelde sin causa moduko olako eta zegoen gaizki ikusita surfa pizkate bueno hori igual estatu batuetako zer bat izango da ez dakit baina igual Donostin pizkate dirudunen zeran nik hori entzun dakar ez dakit hori izango da gero ni Eibarren beti entzun izan da pijuena zala Eibarren ez dut esatu ni surferrik nire kuadriako bat izan den arte, eta zan bitxo arraro bat, nik lagun bat izan nion, Oskar, ke empieza a hacer surf, horrekin ez dakizu, ez da zer, bidatu ez da, eta zer da, marika. Ba, bale, ba, marika, ikus, sartu zetxe horri biltzen dian lau, bo, zei, zazpi metroko latetan,
Sarosko lagunak ibona matrien da hasi eta Paritz eta Pablo Bera eta Olatu handizetan saltzen dian ean da hori ez da Marik ez dut izango zer hori hitz oso zatarra da, baina hori ez da pijo baten postureua ez da eta ez dakiz, eta nik esatu nolan surfa eba hori, bale nahi patu dutena zarotzea etortze horren uda hartan 2002an ba Eibartar, bueno, Zarauztartuak, ba, Trebiñotarrak eta horrekin da Zarauzko lagunekin daño eta hori ma gotatzen horre usta hartan da zera, ni surfa, ze, peipo egual, eta zera, peipo hasi zuen, hasi surfean, animau, eta ikastaro bat eneban, eta hartu nolan kristonen gantxoia, eta urte betian jota zui bilin nintzen, eta guaz, superforman ikin nintzen, eta ez dakit eman zidan, kriston bizipoza, izan zen kriston hori, ba, aurkikuntzan eretzat, etxetik gertu, ez dakit itxasua ikusteko bestera bat, olatuan atzetik, jendia olatuan gainean, lehenengo olatu hartu nebanean, ba, izan zen subidoi bat, bueno, gero egiz esan berdin disfrutatzen eban orduan ez nekila olatuan joaten eta oin pixka eta daki dela, egia esan berdin disfrutatzen neon. Eta da hori, ba, eta jende pilo bat esatu, ba, Paula aipatzaten moduan, baina surfari esker esatu ditut, ba, Aritz, Odei, Asi, Ibon, Gaio, eta Zarauzko surflari veteranuak, mutiko gaztiak, eta ez dakit, niri mandite zarotzen hori nahizen bitxartian surfak, ez dakit, ni herrira nahiz, etorri herrian egia zan, gustatzea pila bat herria, baina nire Zarauzko txoko baitatua malekoia da eta golfan inguruko argiñan parte hori ez. Etxetiz olatutara eta zian jendeak nintz egin, beraien baitasuna jaso eta oso posta. New York en China eta bezala hemen Little Eibar dakagu. Bai, badakagu konkistatzaileen zera Eibar, motiko la portuguesa ditu esku, Ba, bueno, zu, eta Eibarren bedania moduan. Horre de konkistatzaileen artian behar ona eta txarra, eta motriko arren artian ona eta txarra, eta zaraz daren artian ona eta txarra. Ez da, errixen arabera, pertsonen arabera. Galdera. Zukindako kantekan guztukoena, edo zuta barraldetikan guztukoena zu kanta, zein izan? Ba, nahiko gatxatxe jata, ez hori izati, eh? Egisa zan... Galdera. Bai, galdera baina. Ari bat, ari bat. Ikertzaio modua, eh? Jo, ez dakit. Hombre, emblematikoena, Mari, Jotake, itxaropena, horretaz superarro nago egiz esan. Bueno, itzak ikerrena dia, itxaropena neria dia, bestia ikerrena, da musika neria da. Eta, dakit, gau iuna maitu da, ezke, asko da, ezke, ez dakit zurargia, jenien jodotena, bukaren niko txapuzera mente, baina hori guztatzen katapillo bat, ez dakit, azken ez dakit, basoaz guztatzen katapillo bat, ez dakit disko guztietan geroaren asiesiak, ez dakit. Bateien kostu zaizuna hola itia, kanta bat horra? Piztiari eman izion, ega marmila guelta, eta asieran atara neban, da gero, askotan gertatzen da kantak nebari bere ala ditetzen dira, edo igual azizela gueltaka, eta batzutan eraldatzen dituzu guztiz, desestimal, ero bukaran bultatzen zara hasierako puntura eta piztiak inori bai gertatu jatu eta piztiak gertatu jatu pilo bat. Azkeneko dizkan ezer pasiorik gabekin hori gertatu jatu, lehenengo hori atalen eban, da zehose batakoa jako moduan, da azkenean hasierako puntura itzuli izan, da ez neman oso konbentzituta, ze gero barruti bere ez dakizu oso. No? Eta zuzenean jo artere ez dakizu, kanta bat benetan kanta bihurtzen da zuzenean jotzen duzunean. Lokalian ateratzen zuzenean da grabatzen zuzenean da igual gustatzen gatzu pilo bat, baina gero igual jendian ja benetan zuzenean jotzen zuzenean da benetan sentitzen duzunean. Eta kostau asko eta errexeten beste asko. Horri bat galderak egiten, ze hau bukatzea dago. Eta
Prentzan gauza asko esan dira, eta esan dute zuragarrekoek, orain porik ikusiko dituzue zenbait, eta galderarik ez badago, ja, izildu egiten gara, eh? Ah, bai, hor azkara, haitu. Fish and Rock Festival, lehenengo festivala esan akarra izan dut gauratzen. Joder, bai, eta oso txikari azatu jata. Emote ez dakizton penia, bakarra izatia. Horren... Bai, hori Fish and Rock, baina jendeak egiten omen zuen, Trebiñok eta zelan zane txapuzeti sana. Joder, azan, guzti horren erruduna azan, ez? Txapuzeti bat edi gero... gero... Ezin, parretu? Trebiño horren, mozabiz altzan, etorazen. Bai. Bai, Sabino, Trebiño bai, zera, eta, joder, oin izenak azto txekataz, azto txekataz izan, baina inbestatzea. Baina hori izan zen, ezer ez, olako generadore balortu zeban txapuzetik dan izan, Bai. Eta, ez dakit, ez dut dozun nontzat, txapuzetik den da originala sortu zebana, hasieran tailerra sekanan urtetarako bidean zeban baserri bat alokatu zeken, da lehenengo plantxak eta kamisetak eta egiteko gure lehenengo kamisetak muztu egin jakikuak eta berak egin zitsuan. Eta hasieran etxe zeban, bueno, hasieran olak eta egiten zituen, eta gero hasi izan serigrafia uste dut, gero txapuzetik hor kalian izan ez dakit, baina Meagaserako bidian hor lehenengo sarrera hor zegoen, bueno, bena, horretzen hor da onten da berak irekizu. Eta gero ja hori Edu Mugersa gartu zuen, Edu Mugersa esatzeot gero han zabaldu zuten zedere koinatu izan zen, ibartarra ja horrek. Eta zari ez da Fish and Rock zen hori, gitarrekin egon, general hor txoban, baju eta gitarrak, eta kainabera gota eta bitxatia venga, bierna batzuk eta gitarra jotzen da, jo, gau hori izan zen, erositik ikarri gero nebera bat zerbeza beteta, hogei pago egin ez dakizema zerbeza, eta Dani, Norton, Anaia, Feran, zelan da, teme zelan zen hau, abizen alemana eta dakana hau gaungisa, DJ jadana, makala. Jo, hori egisa izan, pene izan zen, gexia hau zerrepikatzia, hori izan zen, hori izan hori izan 2004an. 2004an. Eta gero jaz genuen nahi, gero Dani behil zen, zen zeut eta nintzen Dani. Bai, Dani ja marrute izango di, entzara, ez? Eta batzuk eta Dani lehenengo hola lortu neban Dani bitxatez. Hola tutik ikarri zeban da... Tutik gure eskatuta, baina... Bera gomendatuta eta... Ba, ni Pablo benetan, oza, ni esagotzen jasotzen baitasuna, bueno, gero ni hori nahiz lora guztizetatik hartzia guztatzen gata eta eskata guztatzen zertzia, baina esagotzek niri mondo estena beti guikot. Normalean papezko kontzertu hauetan beti gauza bera galdetzen diogu horko artistari, gustoko liburu bat, benetako pein eta berri bilako duzun liburua, edo etxe liburu ondoan, etxian daukasuna. Bai, behin baino gehiago gautan ez dut irakurri liburu bat ez, hori izan bila dut. Irakurri oso txarra naiz, gehiago irakurri dago neban. Oso jande ban liburu bat eta irakurtzera engantzau ninduena, baina gero ja denpora edo ja gitarra zentratzen zara beste. Nik gaur hemen gonbidatzea gaitxi. Zer azken nian dango dauzkagu gure idolua, kirolarian, ez eta gu batzu nire jendearen idolo izan. Badauzkagu kirolariak, kasetariak,
Joseba, egin momentu dago konpertatzia niretzat gauza oso ondizia da, eta batez be etorri zarien guztiokin momentu txoa konpartitzia, eskerrik asko, dan hori. Bueno, gauza txoa tira kontzera, ja. Zer azkenean kontzertan, kontzertan dira kontzen du. Durango kasokan, jo bat zelan, eskara detorri zan, bin eskara detorri zian liburua, o, liburane, diska zinatzen gara. Eta lotza inda, ba, etor hartu hau egiz batzuk izidatzi ditzu eta bueno, eta hau izaten da. Zuta garri maitasuna eta pasioa. Zuen harimadun hitz, ahots sakon, gitar doinu eta errimo indartsu eta samurrak, nire bizitzan ez duen nauten taupadak dira. Eta nire bizitza usten duten taupadak zuek zarie. Hori. Urteak pasa, ta berdinetan gaude, ez esan inoiz. Hau bukatua dago, ez inoiz pentsa, bidea amaitu da. Nik ez diat inoiz esango, ire bidea arrazen gen. Ana ocha Jota que la vida te sutaga Borroka gelditu bari Jota que Gorde chaya y sutaga Etenga le jota y bulles Jota que Gorde chaya Baten erdian eta morrua izan dut gugasotzat iritsiko da egiaren ordua egindakoa ordaindu beharko dute buru barrua daukat gatez lotuta eta morrua izan dut gugasotzat ezin konpondu Hainbat eta hainbat galte egin dakoa Horain du beharko dut ere Jota que irabazi arte.